Kaixo kazetaguneko lagunak ongietorri bideo berri batera. Gaur gailu digitalen guraso kontrolari buruz hitz egingo dugu. Badakigu interneteko segurtasuna lehentasuna dela familiarentzat. 5 aplikazio aurkeztuko dizkizuegu aurren jarduerak kontrolatzeko. Google Family Linkekin hasiko gara. Android gailuak gainbegiratzeko Googleen doako tresna da. Aplikazio honekin, erabilera denborak ezarri ditzakezu, zure seme-alabek deskargatu nahi dituzten aplikazioak onartu edo blokeatu ditzakezu, zure seme-alaben gailua denbora errealean non dagoen jakin dezakezu eta sareko jarduera gainbegiratu dezakezu. Family Link erabiltzen hasteko deskargatu aplikazioa Google Play Storetik eta jarraitu zure haurraren kontua lotzeko jarraibideak. Etxean Windows eta Xbox gailuak erabiltzen badituzte Microsoft Family Safety aukera bikaina da. Doako zein premium aukerak ditu. Eduki iragazkiak konfiguratu eta webgune desegokiak blokeatu ditzakezu, Windows eta Xbox gailuetan denbora mugak ezarri, asteko jarduera txostenak jaso eta ordaindutako bertsioarekin mugikorra denbora errealean non dagoen ikusi dezakezu. Microsoft Family Safety erabiltzeko deskargatu aplikazioa Microsoft Storetik edo Googleen Play Storetik eta konfiguratu familia kontu bat. Kaspersky Safe Kitchen doako bertsioarekin erabileraren denbora kontrolatu dezakezu eta edukia blokeatu, baina premium bertsioak hau gaineratzen du. Kokapenaren miaketa denbora errealean, sare sozialetako jarduera monitorizatzea eta alertak jasotzea jarduera susmagarriren baten kasuan. Aplikazioa erabiltzen hasteko, dendatik deskargatu edo Kasperskyren webgunea bisitatu. Kustodio merkatuko tresnarik konpletuena da. Doako bertsioak oinarrizko funtzioak ditu, baina premium bertsioak aukera hauek ematen dizkizu. Aplikazioa eta joko espezifikoak blokeatzea, nabigatzaileetako edukia iragaztea, erabilera denbora kontrolatzea eta deiak eta mezuak gainbegiratzea. Erabiltzen hasteko deskargatu aplikazioa webgunetik edo Play Storetik. Soluzio aurreratuago baten bila bazabiltza, M-Spike motorizazio zehatza eskaintzen du, baina ordainpeko aplikazioa da. Aplikazio honekin mezuak eta deien erregistroak irakur ditzakezu, GPS kokapena denbora errealean arakatu dezakezu, sare sozialen arloko jarduerak gainbegiratu eta nabigazio historia eta multimedia fitxategiak ikusi ditzakezu. Familia bakoitza desberdina da eta haur bakoitzak behar espezifikoak ditu. Aukeratu zure familiari hobekien egokitzen zaion aplikazioa eta babestu bere online ongizatea. Bideoa gustatu bazaizu, ez ahaztu gustoko dut ematea eta gure kanaldean harpidetzea. Hurrengora arte.